Bozkatzen bagaitu zue, EAJ-arekin sinatuko dugu akordioa. Bozkatzen bagaitu zue, guk ere sinatuko dugu akordioa EAJ-arekin. Ez da lizut esan da, Aitor. Azkenean, denak datuzu bana atejoka. Hau izorratzea, hau Julen. Inork ez alditu hauek botako inoizala. Beno, badago bat, bai. Gorrotxategi. Beno, zuk zer, Amaia. Gorria zaren ez gero, badakigu zuk ez gaituzula bozkatuko. Otxandian hori edo Anduezari emango diozu bozka, ezta? Ez, zuk zeuk esan duzu. Ez dizuet zuei bozkatuko.